63. pasartea. Amak denari eutsi zion, sendoa izan gabe bart esan dit, izan fedea. Ume bati eman badiozu atxamar bat, oratu egingo du. Harentzat, haragi puska hori munduak luzatutako soka baten antzeko zerbait delako. Amarekiko ametsak ulertarazi dit ez dagoela aurretiazko patroirik gure bizitza izango denari forma emateko. Kolatz bat dira dagozkigun gertaerak osatzen den heinean zentzuz bestetzen den historia orokor baten atalak. Zatiek josi ahala grazia hartuz doan soineko bat da bizitza. Eskerroneko sentitzen naiz lilurapen bat errealitatean ibiltzeko makulutzat erabiltzeko dudan gaitasun honengatik. Berrikusteko amari buruzko erreferentzia behar bezain agerian uzten dute emakume ereduzkoa izan zela makaltasunaren eta kemenaren arteko muga lerroa ezeresteko baldintza nagusia egonarria dela irakasteko orduan. Ama gai errepikarian da nire obran. Testu hau argitaratuz gero déjà vu erraks baten inpresioa eman lezake edo obsesio batean utxune bategaitz baten isla. Ez dute hori denik aitak zilborreste psikologoa ez mostea neure buru maite egiteko modua da azken finean.